Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Arrate Urtangaren ezagutzeko aukera izan dugu. Lizarrakoa da eta orain dela 5 urte Irlandara joan zen oper bezala aritzeko. Irlandako Errepublika Europako ipar-mendebaldean aurkitzen den herrialdea da. Europar Batasuneko kidea da eta irla baten zati gehiena hartzen du. Lurraldearen iparraldea Britainia Handiaren parte baita. Oso eguraldi hezea duenez, bere paisaiak berde kolorekoak dira. Hori dela eta Irlandak Guarte Esmeralda ezizena ere bereganatu du. 6 milioi biztanle inguru ditu, Dublin da bere hiriburua, eta horko uzune batean bizi izan zen gure gaurko protagonista, Kabintelin, hain zuzen ere. Kaixo Arrate, zer moduz? Kaixo, oso ondo, Ainhoa. Posten naiz. Bueno, konta eguzu, nongoa zara? Ni Lizarrakoa naiz, Arrate dut izena, zu esan bezala, eta hemen nago nire esperientzia kontatzeko Irlandan egon nintzelako. Bueno, baina hori baino lehen, ze nun ikasi zenuen edo orain zertan zabiltza? Nik Burgosen egin dut gradua eta irakaslea naiz. Eta orain lana bilatzen ari naiz. Eta horrekin zer ikusia duen esperientzia duzu, ezta? Bai, ni joan nintzen Irlandara, magisteritza ingeleraz egin nahi nuelako, lanpostua lehenbailen izateko. Eta han egon zinen, praktikak egiten edo? Han egon nintzen oper moduan. Bai, orduan, esperientzia oso erlazionatu dagoen esperientzia, ez da? Bai, hori da. Bai. Eta zer nolako esperientzia izan zen? Oso positiboa. Nik uste denok egin behar dugula, joan beste herrialde batera edo beste hiri batera eta han bizi zen hiri bakoitza badu bere edertasuna. Zenbat denbora egon zinen? Egon nintzen 4 hilabete. Joan nintzen abuztuaren erdialdean eta bueltatu nintzen abenduan. Kontatu diguzu Irlandan egon zinela oper bezala, eta Irlandako ze partean, eta zergaitik Irlanda? Egon nintzen Dublin alboko herri txiki batean, Kabinteli izenekoa, eta erabaki nuen Irlanda zen oso ospetsua zen, oper asko zeudela, eta esperientzia oso onak entzun nituen, orduan animatu egin nintzen ara joatera. Zer da oper izatea? Oper izatea da familia batera joatea bizitzera eta beraiekin kontratu antzeko bat egin, ez? Nire kontratua zen, nik zaindu behar nuen ume bat, 9 urteko ume bat, eta ere etxeko lan batzuk egin, normalak direnak, eta horren truke beraiek usten dizute han lo egiten, bizitzen, eta askaria, afaria eta ematen dizute. Eta soldata ere? Nire kasuan ez, soldata ez, baina nik festa egun asko nituen. Orduan, azkenean ez dago soldata bat, baina badago beste gauza bat. Orduan ondo, nik ez naiz kesatzen. Eta nola jakin zenuen horren existentzia? Ni garai hartan Iruñan nengoen ikasten, eta akademia batera joan nintzen zen, nire ingelera nahiko txarra zen. Eta akademian esan zidaten aukera ona zegoela urrengo urtean eserrez egitea eta joatea. Eta orduan
hori erabaki nuen, joan nintzen, eta oso erraza izan zen, zeren akademiak egin zidan papeleo guztiak, orduan oso erosoa. Eta, bueno, gero ere han ingelesez arituko zinen, ez? Edo gazteleraz erakusten altzen nion umeari? Ez, dena ingeleraz. Familia horrek ez zekien bat ere erderaz. Ez hola. Beraz, ingeleraz, klaro, nik iritsi nintzenan, eta eske ez zidaten ulertzen ez da, yes. Eta ni orain zer egingo dut, eta erosi nuen iztegitxo txiki bat, eta horrekin afaltzera, horrekin leku guztietara. Nik poltsoan, nire dikzionarioa eta tira. Eta hori gehi akademia batean egon nintzelaan, ere bikain, primeran. Zaila izan zen hemengo, herria, lagunak, familia ustea? Niretzat ez, ni oso, gainera ere zuk basoaz ez, zure pentsamendua da izango dela etapa bat eta listo, ez dela betiko. Orduan, niri ez zitzaidan kostatu. Eta ohitzea zer moduz? Lehenengo astea eta bigarrena gogorra da. Gogorra zen ez zaituzte ulertzen, gainera ez dute zer egiten zu ulertzeagatik eta pixkat frustrantea. Baina, denbora pasainean, zuk ikasten zoaz, zure rekursoak ere hartzen dituzu eta ja moldatzen zara eta ja gero penarekin bueltatzeaz. Hango norbaitekin jarri zinen harremanetan, familiaz aparte? Nik esan dudan moduan, akademia batera joan nintzenez, nire lagunak egin nituen eta orduan asteburuak jain nituenez, haiekin planak egiten dutuen, garraiatu, festa batera joan, edo halako gauzak, orduan. Hango akademian Irlandan? Bai, klaro, hango akademian, baino ez irlandesekin, baizik eta italiar bat, frantsesak, jende askorekin. Gustora orduan? Bai, oso. Eta ingelesez egoteko, hori? Giro ederra. Bai. Bai, hori, azkenean, zuk itxegin frantses batekin, nik frantsesa ez dakit, beraz ingeleraz egin behar duzu zen bestela, eta orduan oso ondo moldatu nintzen, eta hori, ikasteko, eske hemengo jendearekin elkartzen bazara, ez duzu ingeleraz egiten. Ohitura da, hizkuntza aldatzea. Orduan nik joan nintzen ideia horrekin, ez topatzea, hemengo topatzen naiz ondo, baina nire ideia zen ingelera ikastea, orduan. Oso ondo. Nolakoa da Irlanda, geografikoki? Irlanda, badakizuen ez bezala, irla bat da, eta irla bat izateko nahiko berdea, nahiko ezetasuna, eguraldi oso txarra, eta niri esan zidaten, justo negu on bat tokatu zitzaidala, baina nik negu osoan ez nuen eguzkia ikusi inondik inora, baina oso polita da, oso berdea, paisai ikaragarriak. Eta, demografikoki jende asko bizi da? Bai. Gainera, badago jende asko joan dela ingelera ikastera eta han gelditu direnak, eta bai oso jende mordoa ikusten da kaletik, zoazen leku guztietatik. Zure herria herri handi bat zen? Ez, oso txikia zen. Eta zen jende asko bizi, zen etxe bizitzak nahiko gutxi zeuden, baina hala ere zegoen jendea kaletik orduero. Mugimendua. Bai. Eta familiak nolakoak dira?
Ba, hemengo bezalakoak denetarik daude, egia da, ohiko familiak direla 3 umekoak edo ume ugarikoak, baina niri tokatu zitzaidan familia bazen ama eta umea bakarrik, eta horregatik esaten dut hemengo familia bezalakoak direla. Eta kulturalki, ze ohiturak dituzte edo? Kulturalki gustatzen zaio pila festa, eta gero niri asko gustatu zitzaidana da nola ospatzen dutela Halloween edo eguberriak dela, zoragarria, nola paintzen duten guztia, etxe guztia, ez dakit badute, nik uste erlijioa maite dutela, gehienek. Erlijio kristaua? Bai, kristaua. Eta etxeak eraikina nolakoak dira, zen hango etxe batean bizi izan zinenez, ez? Bai, etxea oso kuriosoa zen, etxe guztia moketaz, niri hori harritu nindun, eta etxe bizitza basuak dira, bakarrik pisu bat edo bi gehienez, eta etxe bizitza individualak dira. Hori ere oso polita, ez daude edifizio altuak edo dira, hori, etxe politak. Eta egurrezkoak, hori dela arraroa ere, eta hori, politak ziren bai. Guzti hau kontutan izan da, ezberdintasun handiak daude Nafarroarekin konparatuz? Eraikinak bai, nik uste hemengo eraikinak prestatuagoak daudela eguraldi txarrarako. Eta bai da pizkat kontradiktorioa, baina nik uste hemen hobeto gaudela prestatutak, baina politagoak hangoak, eta gainera guztiak zuten lorategiak eta oso politak. Eta gizarteari dagokionez, nolakoa da hango gizartea, nolakoak dira Irlandako jendea? Dira bereziak, topa zaitezke jende jatorrarekin eta laguntzeko asmoa duena, eta ere badaude jende batzuk, zu ikusten zaitula pizkat galduta edo ez dakizula, eta ingeleraz, naiz eta jakin erdaraz, eta moldatu ingeleraz. Eta ez zaitu dela laguntzen, baina orokorrean jende jatorra. Eta faltan bota altzen duen zerbait? Jana, bai. Ni oso argala gelditu nintzen Irlandan, eta begira, jendeak justo kontrakoa gertatzen zaio, baina niri jana oso gaizki. Zehan jaten dute? Ez dute olioa, eta gero nik ohituta nago haragi asko jatea, eta han okela 3rentzat okel bat. Eta hori barazki eta hori ugari, baina ere gaizki egosita edo ez dakit, eta ni oso arraroa naiz jateko orduan oso gaizki pasa nuen. Gainera hori familia batekin bizi izan zinenez, oso sartuta egon zinen. Bai, nik jan behar nuen beraiek prestatzen zutena. Zen hori zen gure tratua. Orduan nik, eta niri iruditzen zitzaidan gaizki erostea zen, beraiek ari dira prestatzen bere, hor prestakuntza, ez dakit zer superposikea gustatzen zaidan, ez dakit zer, eta esatea, ez dut jango, nik nire janaria dut, orduan. Egin nuen nire alegina eta esan nuen bengatira. Jango dut, baina argaldu nintzen pilo. Eta hizkuntzaren aldetik lehen aipatu duzu maila basu batekin joan zinela, baina han azkar ohitu behar izan zinela ere hango hizkuntzara. Eta zer nolako prozesua izan zen egunerokotasunean ingelesez hitz egitea? Nik sortea izan nuen umeak kaletik joan zela gauzak bagian esaten zuen zuaitza, eta egiten zidan eskuarekin edo mimikarekin eta lagundu zidan pilo. Zen amarekin kostatu zitzaidan gehiago ulertzea. Eta gero akademia batera joaten nintzen egunero,
goizeetan, eta hori ja, eman zidan kriston maila. Zen gainera ostiralero nituen azterketak, mailaz aldatzeko edo ea zertan akats egiten nuen hobetzeko, eta hori eman zidan. Osea, ere familiak noski ziren azkenean, akademian zuk ikasten duzu ez, pauta batzuk, baina gero hori praktikan jarri behar duzu, orduan familia ezin hobeto praktikan jartzeko. Bai, irakasle hoberenak. Bai, egia. Nolakoa da hango bizimodua? Topikoak betetzen aldira? Bizimodua Lizarrakoa bezain normala da, baina badago topiko bat dela garagardo asko edaten dutela, eta egia esan bai, nahikotxo edaten dute. Eta adibidez, iratxoetan esaten dela sinesten dutela, leprekaunetan eta guzti hori? Bai, sinesten dute, baina claro, niri ez didate kontatu, sinesten dut, baina badaude panpintxoak dute, guztiok dituzte panpintxoak iratxo horrekin, eta badaude denda pilo erosteko, eta bai, sinesten dute. Bai, eta edo behintzat simbolo bat bezala, ez? Bai, hori da. Zer da gehien harritu zizuna? Gehien harritu zitzaidana izan zen, ailegatu nintzenean, hemen gu 2 musu ematen ditugu. Eta ni ailegatzerakoan, joan nintzen berari 2 musu ematera, eta berak egin zidan horrela atxeruntz, eta eskua eman zidan, eta ni, ez dira 2 musu emango. Eta hori pizkat hor. Eta gehien gustatu zitzaizuna? Gehien gustatu zitzaidana paisaiak. Nik uste, eske paisai horiek ikaragarriak dira. Uarte berdea lehen aipatu duzun bezala. Bai, hori da. Eta gero, zu oper zinen, hango familia batekin egon zinen, eta zure eginkizunen artean, etxeko lanak egitea zegoen, esan duzun bezala, eta ze ekintzak egiten zenituen ere familiarekin? Adibidez, umeak jolasten zuen rugbyra. Eta bere partiduetara joan, familiarekin baskariak eduki, afariak dira normalean edukitzen direna familiarekin. Eta alako gauzak, erosketak egitera, ohiko gauzak. Zure familiarekin egiten dituzun ohiko gauzak. Orduan, zure egunerokotasuna ez oso ezberdina? Ezberdina, nik azkenen finean ez naiz ama eta ume bat zaindu izan nuen, ez? Bere bila joan, eskolara, bueltatu, baskaria prestatu berari, alako gauzak, baina, ez dira oso anormalak, ez? Eta harremanak familiarekin ondo? Bai, oso ondo. Azkenean, hain txikitxoa zenez familia, amarekin lagun bat bezala, eta iristen zen etxera, eta ardoa, garagardoa, eta zergaitik ez, ez? Bai, topikoa, ez? Hori da, agian egun txar bat zuen, eta tira, edango dugu, edo, hori, ere berarekin, berak esaten zidan, ez banuen planik nire lagunekin, hango lagunekin, berarekin ateran nahi dekela edo nintekela. Ze lehen ere, aipatu duzu, han akademia batera joan zinela eta han lagunak egin zenituela. Bai, lagun, nazioartekoak. Bai, hori da, eta oso jatorrak. Azken finean, zu jakin behar duzu, pertsona hori beste ohiturak dituela eta hori errespetatuz, listo, ez dago inolako arazorik. Eta ze planak egiten zenituen beraiekin? Bidaiatu nuen asko, irla osotik. Gelditu zitzaidan hegoaldea pizkat
ikusi gabe, baina bueno, bueltatuko naiz. Beraz, ez du asola. Eta hori, bidai politak egin dituen paisaiak eta eraikinak ikustera, gaztelu bat, akantilau batzuk, halako bidaiak, ohikoak ere. Ezberdintasun handiak aldaude leku batetik bestera? Bai, nabaritzen da, bai. Belfasten edo nun? Bai, Belfasten egon nintzen eta niri gustatu zitzaidan adibidez Dublin baino gehiago. Politagoa iruditu zitzaidan niria. Eta ez dakite eraikinak ere oso ezberdinak ikusi nituen eta bai, oso polita iruditu zitzaidan. Gainera hori beste herrialde ezberdina da, ez? Bai, eta txanpon aldaketa ere, oso berezia, bai, herri berezia. Bai. Eta Dublin hiri, ezberdintzen da Irlandako gainontzeko lekuetatik edo? Dublin gauza txar bat du Dublinek. Eta bada, jende asko dagoela eta erdaraz entzuten dela leku guztietatik. Eta orduan nik joan nintzenean Belfastera, zela dena ingelera eta izan zen como... Hau da, Irlanda, ez Dublin, zen Dublin basoaskaletik eta hala badago bat erdaraz, beste talde bat erdaraz, entzuten da erdara pila. Eta hori, ez dakit, azkenean, inbasio bat hor egiten dugu eta... Euskara entzunatzen nuen? Bai, ere egin nuen lagun bat akademian Gasteizkoa eta oso jatorra. Eta berarekin batzutan bai euskaraz egiten genuen, baina gutxitan zen beti bakarrik ez ginenez, ez geunden bakarrik, ateratzen ginen jende gehiagorekin eta bera egon zen gutxiago, baina bai, berarekin bakarrik ginenean, bai. Eta hori, bidaiatzen ez zeundenean, ze egiten zenuen? Familiarekin. Bai, orokorrean. Hori goizetan akademiara joan, eta arratsaldeetan joan bar nintzen umearen bila, eta etorri eta jolastu berarekin, futbolera, korrika egin berarekin, txirrindulan ibili, denetarik. Bera nahi zuena, ni ara. Eta etxeko lanak ere berarekin egiten nituen, baina etxeko lan oso bereziak ziren, ez dakit oso bereziak eta saiak, klaro, niretzat. Eta hori, baina nik horrela ikasten nuen eta bera etxeko lanak egiten zituen eta ama pozik, orduan. Oso ondo. Bai. Ze gomendatuko zeniek Irlandara joaten direnei? Benetan Irlanda bizitzea, bidaiatzea oso polita dela, eta ez elkartzea, ingelera ikasi baldin nahi dute, ez elkartzea hemengo jendearekin zen. Ohitura da hizkuntza aldatzea, orduan benetan ikasteko, ezagutu behar duzu jendea berdin zain dongoa, baina erderaz ez dakiena. Anekdotatxoren bat? Bai, lehenengo egunean, ailegatu nintzenean, lehenengo ez bigarren egunean, hasi zen nire rutina, ez? Eta joan behar nintzen umearen bila. Eta amak esan zidan bizpairu autobus hartu nintu alnuela bueltatzeko etxera edo joateko bere ikastetxera. Eta umeak nahi zuen bi pisuko autobus batean sartu, eta nik kasu egin nion sartu ginenara eta galduta ibili nintzen autobus horrekin. Azkenean ikusi nuen urrutian supermerkatu bat ikusita nuela eta hortxe jeitsi eta oinez supermerkatura arte eta gero etxera ere oinez, kriston ibilaldia egin genuen eta hori, eta gero afaltze orduan umeak egiten zidan horrela, esateko ezer bere amari. Eta hori anekdota... Eta sanan zenion zerbait? Ez nion esan, azkenean ni umearekin egoten nintzen asko eta esan nuen, egingo naiz bere laguna eta ez diote zer esango. Zezen zure lehendabiziko eguna, ez? Bigarrena iritsi nintzen gau batean eta hurrengo egunean nik rutina hasi nuen. Eta hor ikusi nintzen nire burua oso galdua
eta azkenean ikusi nuen nor supermerkatu bat, eta esan nuen, hemen txegeitxiko naiz, eta tira, supermerkaturen, eta baina bai, oso urduri jarri nintzen, Ze gainera ere hizkuntzarekin ez, nola Claro, gaizki, oso gaizki, eta txoferrak ez zitzaidan, osea, ez ninduen ulertzen, eta ni nahi nuen azaldu galdutan nenbilela, eta nire herrira joan nahi nuela, baina ez nekien nola, umeak ez da ez zekien, edo ez ninduen ulertu ez da niri, edo ez dakit, eta berak ere galduta zegoen umeak, zen ez zekiela esaten zidan, non, bai, 9 urte. Eta horrela ibili nintzen. Bueno, aventura lehenengo eguna eta ze hasiera. Eta animaliekin zer ikusia duen anekdotaren bat ere? Bai, ere. Bai, egun batean esnatu nintzen, gozaltzera joan nintzen sukaldera, eta batean lehiotik ikusi nuen lorategian azeri bat. Eta, ni oso harritua eta, oso politak iruditzen zaizkit. Eta kontatu nion gero umeari, begira, goizean ikusi dut azeri bat zure lorategian, eta berak, normala da hori, ez zidan ez da kasurik egin, ze gauza, ari zaren kontatzen, azeri bat, hori. Oso zonalde herriko jan zeuden. Bai, oso, bai. Eta polita. Bai, oso polita. Niri eske zonalde berdeak asko gustatzen zaizkit, eta menditsuak, beraz, ezin hobeto egon nintzen. Eta animatuko alzenuke jendeari edo gure ikuslei oper bezala ara joatea? Bai. Pentsatu gabe esaten dut baietz, bai. Nik uste beste bizimodu batzuk bizitzea zuretzat ere onuragarriak direla. Orduan nik uste alduenek behintzat joan behar dela. Eta hango bizimodua edo beste bizimodua, berdin zait Irlandakoa edo zein lekuko bizimodua bizitzea, eta han sartzea eta benetan kultura hori jasotzea azkenean onuragarria. Zuk bueltatuko zinateke? Bai, ni beti nago prest bidaiatzeko, beti. Bai, nik uste onuragarria da bidaiatzea eta gauza berriak ikustea. Eskerrik asko, Arrate. Zuei. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.